Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri. Maiatzak 17 dugu gaurkoa osteguna. Eta gaur Iruin herriko hotxetan erreportaian atzo Iruñako kontserbatorio nagusian Big Band Jazz kontzertua eskaini zen, kontzertu solidarioa izan zen, Rohingyas errefuxiatuen aldekoa eta gero ikusteko aukera izango duzue. Ondoren bi elkarrizketa izango ditugu. Xabier Barber 78ko San Ferminak plataformatik etorriko da, aurten San Fermin hoien edo hoietan emandako gertaera latzen 40. urteurrena beteko da, eta testuinguru honetan 40 urte geroago dokumentuen desklasifikazioa eskatu egin zen Nafarroako Parlamentuak 86ko onarpenarekin hor eskaera egin zuen kongresuan eta kongresuak ezezkoa eman zuen. Honen inguruan arituko gara Xabier Barberrekin. Eta ondoren Steilas sindikatutik Amaia Zubieta etorriko da, orain oposizioak izango dira, bigarren hezkuntzako oposizioak, eta Steilas sindikatuak ebazpenaren kontrako helegitea aurkeztu zuen apirilean. Gero azalduko digu Amaiak zergaitik, zein den egoera, eta zer gertatuko den edo zer ematen duen gertatuko dela. Orain, efemerideekin jarraitu baino edo hasi baino lehen, aipatu behar dugu gaur kiriketan urtearen ibilbidea edo musika honik ez dugula izango, baizik eta atal berri bat. Bestak auzoz auzo. Eta gaurkoan, orain Iturramako aste kulturala izan da, eta horren barne, kontzertu bat eskaini zuten San Francisco de Asís abesbatzak eta Iturramak kantuz taldeak. Gero ikusiko dugu zen olako kontzertua izan zen, baina orain efemerideekin hasiko gara. Hogeigarren mendeko bi efemeride ditugu gaur. Lehendabizikoa 70. hamarkadan 1978an barkatu. 1978. Urte horretan, Charles Chaplin artistaren hilkutxa aurkitu egin zuten Suitzan. 2 hilabete lehenago, 2 pertsonek lapurtu egin baitzuten erreskate bat eskatuz. Hurrengoa, 1980 urtean gertatu zen. Munduko osasun erakundeak homosexualitatea bere gaixotasun psikiatrikoen zerrendatik kendu zuen eta. Maiatzaren 17ko albisteak ezagutuko ditugu orain. Loksin 2002 zuzendaritzak 36 lagun kaleratu nahi dituela eta langileek mugagabeko greba hasi dute. Gaur goizean manifestazioa egin dute Iruñean. Nafarroak Txinako Gansuk probintziarekiko konpromesua indartu du 2018rako lankidetza plan baten bitartez. Bestalde, Nafarroako gobernuaren adierazpen instituzionala LGTB fobiaren aurkako nazioarteko egunaren karietara. Oio kontseilariak prentsaurrekoan adierazi duenaren arabera, foru exekutiboak hainbat ekintza bideratu ditu kolektibo honen alde. Albisteekin jarraituz, Adriana Eranzuz Azpilikuetaren Iruña argien hiria izeneko kartelak edo lanak 2018ko San Ferminak iragarriko ditu. Gazteluko plazan dantzan ari diren erraldoi amerikarren erritmoarekin bat eginez. Bestalde, etorkizuna Nafarron esku goiburuarekin osatuko dute giza armarria larun batean, aste honetan, Iruñako Gaztelu plazan. Gaur arratsaldean, kantu eta hitza zikloaren barne, Mizi taldearen kontzertua disfrutatzeko aukera izango dugu erraldoien txokoan. Ilunabarrean izango da, arratsaldeko 8:30.
egunkarietako azalak birpasatzera pasako gara orain eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusi hau nabarmendu dute. PSN, Herritarron Alderdia eta UGT gobernuaren politika linguistikoaren kontrako martxara batzen dira. Azaleko irudian, Adriana Eranzuz, aurtengo Sanferminak iragarriko duen kartelaren egilea agertzen da marrazkia erakusten. Izenburua hurrengoa da. Erraldoien dantzak Sanferminen berri emango du. Diario de Noticiasekin jarraituko dugu. Hurrengo lerroburu nagusia ipini dute. Sexu erasoa salatu duten 128 emakumeetatik 80%, 30 urte baino gutxiago dute. Alboan Adriana Eranzu aurtengo Sanferminen kartelarekin agertzen da, berak diseinatutakoa baita. Titular hau irakurri daiteke. Jaiak irudia aldatzen du. Gara egunkarian, lerroburu nagusian, asteazkenean estatus berriarendako sarreraren oinarriak itxiko dira. Azaleko irudian Toni Komin politikaria adierazpenak ematen ikusi daiteke. Halaxe dio titularrak. Belgikak konseiller hoien entregatzea ukatzen du. Hedabide euskaldunen unea iritsi da eta berri egunkariarekin hasiko gara. Lehendabiziko argazkian Goian, Jarenaren okerrak bota du atzera izenburupean ikusi dezakegu irudi hori eta bertan Lluís Puig eta Toni Komin ikusi ditzazkegu. Bekaldean, bigarren argazkian berriako kazetariak diren Arantxa Iraola eta Maite Asensio ditugu eta izenburuan bere esaldi bat agertzen da. Gizarte osoa erretratatzen dute alardeek. Horren gainean, erdigunean, azalearen erdigunean gainontzeko berriak ditugu. Arian atalean, estatutuaren hitzaurrea hurrengo asterako utzi du Eusko Legebiltzarrak. Alboan eskuinean, Balenciaga eta Muruetak itsasontzi bana ureratu dute egun berean. Kirolari dagokionez, Jagoba Arrasateren Numantziako entrenatzailearen esaldi bat jarri dute. Unean uneko emaitzei baino gehiago pertsonei eta proiektuei begiratzen die Numantziak. Ederra da. Kultura atalean, 78ko maiatza zarautzen izenburua duen berria jarri dute. Eta bukatzeko bizigiro atalean, itsasoak jarri du festa izenburua daraman edukia. Euskal Herria Irratiko albisteekin bukatuko dugu. Goian ezkerrean, Loxin enpresako langileek ez dute etsi nahi eta negoziazioan azkeneraino joko dute lanpostuen defentsan. Alboan eskuinean, etorkizuna Nafarroan esku goiburuarekin osatuko dute giza armarria. Beherago ezkerrean, eraso sexisten aurkako salaketen artean 140 emakume gazteek jarri dituzte. Eta bukatzeko LGTB fobiaren aurkako lemak zintzilikatu ditu gobernuak ere. Goazen gaurko agendarekin. Gaur eta maiatzaren 19 arte, Juslarrotza Zibiboxean erakusketa bat Txalaroa 18 jaialdiaren barne. Txalapartaren ingurukoa da eta sarrera libre dauka. Gaur eta maiatzaren 29 arte Nafarroako Parlamentuan lur azpitik lur azaleratuz erakusketa ikusgai egongo da. Ezkaba presondegiaren ingurukoa da. Gaur eta ekainaren 15 arte Planetarioan ezkabari buruzko beste erakusketa bat. Ezkaba 1928-2018 izenburupean. Sarrera librea da. Gaur eta maiatzaren 31 arte Nafarroako artxibategi nagusian gamazadari buruzko beste erakusketa bat. 125. urte hurrena dela eta. Izan ere, 125 urte gamazadatik izenburua du eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7etan Burlatako kulturetxean bakarrizketa bat gazteleraz. No solo duelen los golpes. Feminista izango da eta sarrera doakoa da. Gaur bihar eta larunbatean arratsaldeko 8etan Gaiarre antzokian antzerkia eta bakarrizketak gazteleraz. Faemino y cansado, quien tuvo retuvo obra edo lana aurkeztuko dute eta sarrerak 24 € balio du. Gaur arratsaldeko 8:30 erraldoien patioan Iruñean kontzertu bat euskaraz.
bueltari eusten, mize, sarrera librea da. Buruaren buelteri eusten. Zerua lainotxo egongo da tarteka, ipar-mendebaldeko haizea ahul bizia ibiliko da egunean zehar, temperatura maksimoak gutxi igoko dira. Hortziralean zerua lainotxo edo oso lainotxo egongo da, baliteke zaparrada trumoitxure bat botatzea, ipar-mendebaldeko haizea ahul bizia ibiliko da egunean zehar. Temperatura minimoak gutxi igoko dira eta maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Albisteekin egingo dugu aurrera. Ea zer daukagun Uharten. Maiatzaren 18ra arte, bihar arte, Uharteko krosa antolatzeko behar den diru laguntzaren kontzezioa arautzen duen ordenantza, jendaurrean hiritar guztien aurrean egongo da ikusgai erreklamazio, kexa edo oharrak aurkeztu ahal izateko. Maiatzaren 19an larunbatarekin Euskararen eguna ospatuko da Uharten. Ongi pasatzeko ekitaldi bikaina Euskararen alde egiten den bitartean. Bestalde, Uharteko Perez Goiena kalean aurkitzen den babes ofizialeko etxe bizitza bat salmentan dago eta interesatuek maiatzaren 25era arte tartea izango dute eskaintzak aurkezteko. Uharterekin jarraituz, Uharteko udalak Atarrabiako udalarekin hitzarmena adostu zuen ekainean zehar igeriketa ikastaroak Atarrabian gauzatzeko. Helduei, baina baita umeei ere, zuzenduta daude ikastaro hauek ekainaren 4tik 22 bitarte gauzatuko direnak. Inskribatzeko maiatzaren 21etik ekainaren 1era arte Atarrabiako martiketen aukere izango da. Bestalde, herriko 2018ko hiri eta landa kontribuzioaren lehenengo seihilekoaren ordainketa epea ekainaren 4ean bukatuko da. Data hori eta gero kobratzea premiamendu bidez burutuko da. Bukatzeko maiatzaren 21ean, Uharteko haur eskolan onartutak izan diren umeen behin-behineko zerrenda zintzilikatuko da udalaren webgunean. Eta matrikulazio epea 21etik 25era bitarte egingo da. Holtzako zendearekin jarraituko dugu, eta Holtzako zendean hau daukagu. 2018 udarako sorosle lan poltsa prestatzeko deialdia eginda eta bertan parte hartzeko eskariak maiatzaren 22 arte aurkezteko aukera izango da. Informazio guztia udalaren webgunean. Iruñearekin jarraituko dugu eta baita amaitu ere. Udalak hautafrogen deialdia egin du zuzenbidean lizentziatuta dagoen pertsona bat aldi baterako kontratatzeko. Xehetasun eta argibide guztiak Iruñeako udalaren webgunean aurkitu daitezke. Gaur Iruñeako IPES zentruan arratsaldeko 6etan gure gizarte neoliberal honetako maitasun harremanei buruzko hitzaldia eskainiko da. Sarrera librea da. 2018 urtean Iruñeak 1,5 milioi euro kooperaziora bideratuko ditu. Hiriko aurrekontuaren 0,76 suposatzen duena. Nafarroako auzitegi administratiboak Txantrea auzoaren izenaren aldaketaren kontrako helegite bat bertan behera utzi du.
Zurgindegi metalikoko soldadorea behar da Beriainen, ez da ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali cberiain@hotmail.com helbidera. Eraikuntzarako peoia behar da Iruñan, lan arriskuen prebentzio ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selectpersonales@gmail.com helbidera. Bi gelsero ofizial behar dira Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selectpersonales@gmail.com helbidera. Obrako enkargatua behar da Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selectpersonales@gmail.com helbidera. Iturgina behar da Berrio Suson, goi mailako ikasketak izatea baloratuko da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikulunak bidali personal@balat.com helbidera. Igogailuen mantenimentuen teknikoa behar da Iruñan, igogailuen mantenimentu ziurtagiria izatea eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali marcobertolini@einenter.com helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, garbitz eta plantxatzen esperientzia izatea baloratuko dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali servicioscvitae@gmail.com helbidera. Bi aholkulari komerzial behar dira Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, baina baloratuko dira. Mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ggomez@grupopsn.es helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Kirol instalazio mantenimendu lanak egiteko langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, udarako kontratua izanen da. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Saltzaile gaztea behar da Iruñan, derrigorrezko 2. hezkuntza izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu izanen da. Kurrikulunak praktikas.rrh@wrth.es helbidera. DBH inglesa irakaslea behar da Iruñerrian, ingles filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea 18@gmail.com helbidera. DBH euskarako irakaslea behar da Iruñerrian, euskal filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea 18@gmail.com helbidera. Arakin peoia behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. Bi sorosle behar dira Iruñerrian, sorosle titulua eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak airuretagoiena@eulen.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez da prestakuntza berezirik eskatzen, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Denbora libreko monitorea behar da Iruñan, haur hezkuntzako edo lehen hezkuntzako magisteritza eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak eduardopamplona@gmail.com helbidera. Erizaina behar da Iruñan, erizaintzan diplomatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak trabaja con nosotros@soleraasistencial.es helbidera. Kontabilitatea eramateko teknikaria behar da Iruñan, administrazio eta finantzetako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali hr@tetrace.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa.
Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri Don Esteve.